gauza asko dauzkatzue bertan ikasteko eta berriro ere. Aprobetxatu zuen onena eman, erakutsi nola egiten ditugun gauzak eta benetan hori, hemendikan 2 urtera esperientzia ikaragarriarekin itzuli ahal izango zerate, integratuko zerate enpresa desberdinetan eta zuen etorkizuna seguru nago ikaragarria izango dela, ikaragarri ona. Beraz, hori, aprobetxatu, gogoratu hemen geratzen gerala eta bueltatu. Eskerrik asko guztioi.